Egun on guztioi. Liturgi urte berri bat hasten dugu gaur, eta Kristoren gandik datorkigun salbazioaren misterioa ospatzen dugu modu desberdinetan. Abendu, egu berri eta agerkunde aldiarekin hasten da. Maria Virginianen erraietan Espiritu Santuaren egitez, jainkoaren semea jaio eta agertu zeneko oroigarria. Gaur hasiko ditugu abendualdiko 4 asteak. Itxaropen pozgarriaren aldia. Kristo salbatzailea gure izate apalean agertuko zelako, eta aintzaz itzuliko delako. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jesukristo gure jaunaren grazia eta jainko aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan bedi zuekin. Piztu dezagun abenduaren lehen argia. Jaunaren etorrerak gure biziaren iluna usia dezan. Abenduko lehen igandea izanik, lehen argia piztu horretik, enborra bedenkatuko dugu. Oh
Egun hauetan lurra alaitzen da eta eliza pozez betetzen. Ilunpetan ez jakinean, atxekabean eta pekatuan dauden gizakin gana baitator argi amaigabea den zeure semea. Jesus datorrela jakiteak sortu dion itxaropenez, koroi hau prestatu du zure herriak eta kandela zapaindu. Zure semearen etorrerako prestaera garaia aztean, eskatzen dizugu jauna, bere dizdira argi berriz areagotuz doan bezala, gu ere argi gaitzazula munduaren argi den eta ilunpe guztiak argitzen dituen Jesusen argiarekin. Errege bizi beizera, gizaldi eta gizaldietan, egin dezagun otoitz. Jainko algustiduna, emaguzu zeure fedeunoi abendualdia aztean, gugana datorren Kristoren bidera, egintza honez beterik ateratzeko gogoa, azken egunean bere aintzaz etortzean, haren eskuinaldean jarririk, zeruko errainua iritsi dezagun. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi beizera, gizaldi eta gizaldietan. Lectura del libro de Isaías. Visión de Isaías, hijo de Amós, acerca de Judá y de Jerusalén. En los días futuros estará firme el monte de la casa del Señor, en la cumbre de las montañas, más elevado que las colinas. Hacia él confluirán todas las naciones, caminarán pueblos numerosos y dirán: venid, subamos al monte del Señor, a la casa de Dios, del Dios de Jacob. Él nos instruirá en sus caminos y marcharemos por sus sendas, porque de Sión saldrá la ley, la palabra del Señor de Jerusalén. Juzgará entre las naciones, será árbitro del pueblo numeroso. De las espadas forjarán arados, de las lanzas podaderas. No alzará la espada pueblo contra pueblo, no se adiestrarán para la guerra, casa de Jacob. Venid, caminemos a la luz del Señor. Palabra de Dios. Te alabamos, Señor. Jauna zure ongi nahia erakusi ezaguzu, zure salbamena
San Paulo apostoluak erromatarrei egindako gutunetik. Zenideok, ohar zaitezte zein garaitan bizi zareten. Izan ere, ordua da lotatik esnatzeko. Sinesten hasi berri hartan, baino hurbilago bai dugu orain geure salbamena. Badoa gaua, gainean dugu eguna. Kenditzagun beraz, ilunpetako ekintzak eta jantzi argitako armak. Gabiltzan jator, egun argiz bezala. Ez jan edankerian eta ordikerian. Ez loikerian eta neurrigabekerian. Ez azerre eta norgeiagokerian. Hartzazue Jesukristo jauna soineko. Jaunak esana. Jesucristoren evangelioa, San Mateoren liburutik. En aquel tiempo dijo Jesús a sus discípulos: Cuando venga el Hijo del Hombre pasará como el tiempo de Noé. En los días antes del diluvio la gente comía y bebía, se casaban los hombres y las mujeres tomaban esposo hasta el día en que Noé entró en el arca. Y cuando menos lo esperaban llegó el diluvio y se lo llevó a todos. Lo mismo sucederá cuando venga el Hijo del Hombre. Los hombres estarán en el campo, a uno se lo llevarán y al otro lo dejarán. Dos mujeres estarán moliendo, a una se la llevarán y a otra la dejarán. Por tanto, estad en vela, porque no sabéis qué día vendrá vuestro Señor. Comprended que si supiera el dueño de la casa a qué hora de la noche viene el ladrón, estaría en vela y no dejaría que abrieran un boquete en su casa. Por eso, estad siempre vosotros preparados, porque a la hora que menos pensáis, viene el Hijo del Hombre. Jaunak esana, Ratz, Lukas, Luken, ikusi dezue gaur zer egin degun? Zer egin dugu berezia? Gaur, mesetan, beste egunetan ez deguna egin. Eraratz? Zer egin dugu? Kandela piztu. Zenbat piztu ditugu, Lukas? Bakarra, zein koloretakoa, Luken? Berdea, ezta? Zergatik daude lau eta bat bakarrik piztu? A ber, Lukas? Hori da, lau igande ditugulako aurretik, zertarako? Ez du ez esan olentzer horik, Ondo, Jesus jaiotzeko lau aste, lau igande. Orduan, igandero, bat piztuko dugu. Eta azkena izango da, gogoian dagoena. Zein koloretakoa? Txuria, ondo.
Balau horiek pizten ditugunean, geure bihotza, geure bizia, itxaropentsu, betetzen da, eta hortaz, ematen dugu gaur lehenengo pausoa. Itxaropenaren bide eder honetan. Testamentu berriak eta San Pabloren gutunak adierazten digute bizitza berri horretan hasiak gaudela, ez? Itxaropenaren bide horretan hasia gaudela, ez? Leheno, paganismoan edo jainko bat ez zutenean ez zuten bizitzen itxaropen ederrau. Gu aldiz, bai, itxaropenak eukitzeak ematen dio geure bizitzari olako sendutasun bat. Itxaropenak ez eukitzea edo paganismoan bizitza oinarritzen da materialismoan. Eta materialismo horrek gauzak ematen digute guri nolabaiteko itxaropena. Urrengo kotxea noiz erosiko dudan, urrengo etxea noiz erosiko dudan, eta gure bizia ez da oinarritzen hortan baizik eta Jesusen gan. Eta Jesusen gan oinarritzen dugun bizi hau ematen digu zenolako botere handia. Jesus mundura eta gure artera etorrita gizakilek erabaki dezakegu geure bizian hartu edo ez hartu. Askatasun eder hori ere badaukagu. Baina jainkoak Elizaren bitartez gizatasunari hitz egin nahi dio. Eta baita ere, Elizaren bitartez gizatasun horri gutako bakoitzari salbatu nahi gaitu. Lukasek esaten zuen bezala. Ez zu, Lukas, beste bat. Galdua zegoena bidaltzera, bilatzera eta salbatzera etorri da. Beraz, jangoikoak maite gaitu, guregana etortzen da, mundu hontara etortzen da, geure gizatasuna hartzen du, gu salbatzeko. Maite gaitulako. Hori da abendualdia, Geure bihotza prestatzen jutea. Geure gizatasuna eta geure bizitzaren barru horretan lekutxo bat egitea jangoikoari. Tiempo de la esperanza, tiempo grande y fuerte en la vida de la Iglesia, en la vida de todos nosotros. Una encíclica, Spe Salvi, La Esperanza Salva, decía: nosotros necesitamos tener esperanzas más grandes o más pequeñas, que día a día nos mantengan en camino. Pero sin la gran esperanza que ha de superar todas las demás esperanzas, aquellas no bastan. Esta gran esperanza solo puede ser Dios, que abraza el universo y que nos puede proponer y dar lo que nosotros por sí solos no podemos alcanzar. Nos puede proponer y dar lo que nosotros por sí solos no podemos alcanzar. Eso es la gran esperanza, la esperanza de gozar del amor en la presencia del Señor. Y Jesucristo sabemos que va a tocar nuestra puerta. Jesucristo en este tiempo, junto con la Iglesia, nos da estas 4 semanas para preparar nuestra vida interior, nuestra dimensión interior, para que cuando Él toque nuestra puerta buscando posada, como en Belén, y nos pregunte: ¿hay sitio en tu posada para mí? Nosotros le podamos decir: sí, adelante. Me he preparado en este Adviento
para acogerte con todo mi amor. Me he preparado en este Adviento para abrazarte con todas mis fuerzas. Hauxe da, Lau aste hauek ditugu, Jesus gure bihotzean sartu ahal izateko, Lukas, bai? Prest altzaude? Bai? Seguru, Hauxe eskatzen diogu gure jangoikoari, lagun gaitzala, geure bihotza, geure barruko dimentsioa eta geure izate osoa, berari jarri ahal izateko. Eta zenide maiteok aitor dezagun geure fede sinismena. Sinisten dut jainko aital guztidun zerulurren egilea. Sinisten dut haren seme bakarra Jesukristo gure jauna. Espiritu Santuaren egite sortu eta Maria Virginagandi jaio zena. Pontzio Pilatoren menpean nekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta obiratua izan zena. Infernotara jetxi eta 3. egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta jainko aital guztiunaren eskuinaldean jarriri dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Amen. Zenideok egiogun otoitz jaunari eta eskadezaigun uste osoz salbamena. Kristau herriak erne bizirik gertu duen salbamena pozik onar dezan. Eskade zaiogun jaunari. Los que están angustiados y desesperados, para que encuentren junto a ellos una mano amiga que los levante y sientan cercana la liberación. Roguemos al Señor. Pakea nagusitu dadin eta izadiaren aberastasunak gizaki guztientzat horrela bide eta ongizate bilakatu daitezen. Eskadi zaiogun jaunari. Por todos nosotros, para que nada nos distraiga en la espera de la venida del Señor. Roguemos al Señor. Jainko errukitsua, entzun gure otoitzak eta piztu ezazugugan zeure etorrerarekiko gogo sendoa. Zeure aginduei jarraituz etortzekoa den Kristo jaunaren aintza ezagutu dezagun. Errege bizi beizera gizaldi eta gizaldietan.
Zenideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Jainkoal guztiduna, onartu jauna, zeure eskuzabaletik hartuta dakartzizugun doai hauek. Egizu ogi ardo hauekin, oraingo bizitzaldian ospatzen dugun eukaristia, zeure erospenaren betiereko zari gerta dakigula. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zurekin gura bihotzak eskerrak jangoiko gure jaunari egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri. Nonai eta beti guk zuri eskerrak amatea jauna eta guzti santu jainkoal guztidun beti erekorri, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Bera, behin apalik etorri zen gizon egina, betidaniko zeure asmoa betetzera, eta guri zerurako bidea zabaltzera. Berriz etorriko daintzaz beterik, orduan guri bete-betean ematera orain fedez itxaroten dugun zaria. Horregatik aingeru eta goi aingeruekin, ahalmen, nagusitza eta zeruko talde guztiekin zeure intzari goratzarre hau, beti eta beti abesten diogu. Santo eres en verdad, Señor, fuente de toda santidad. Por eso te pedimos que santifiques estos dones con la fusión de tu Espíritu, de manera que se conviertan para nosotros en el cuerpo y la sangre de Jesucristo nuestro Señor, el cual, cuando iba a ser entregado a su pasión, voluntariamente aceptada, tomó pan, y dándote gracias lo partió y lo dio a sus discípulos, diciendo: Tomad y comed todos de él, porque esto es mi cuerpo, que será entregado por vosotros. Era berean, afal ondoan, kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa.
Así pues, Padre, al celebrar ahora el memorial de la muerte y la resurrección de tu Hijo, te ofrecemos el pan de vida y el cáliz de salvación, y te damos gracias porque nos haces dignos de servirte en tu presencia. Te pedimos humildemente que el Espíritu Santo congregue la unidad a cuantos participamos del cuerpo y la sangre de Cristo. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Leon gure ita santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin, eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Gaur horitzen ditugun, Antxon, Guadalupe, Jesus, María Jesús, José, Miren, Maritxu, Retolaza familian hildako zenide guztiek, Jose eta Rosario, Gorostola Urbi eta familian hildako zenide guztiek, Luis eta Maritxu, eta Joaquin. Eta hildako guztiak ere. Arritzazu zeure aurpegaren argitan. Errukizakizki guarren gu guztiok betiko bizi eritxi ezagun, Jangoikoaren amamari Virginia Odoatxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizalde guztietan zeure adizkide izan diren santuekin. Haiekin batean gortzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aital guztidun horri, Espiritu Santuarekin bategan, ospeta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe kanta dezagun. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, emaguzupak agurugunotan zure arrukiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdetan zendo. Betiko zorinaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailean noiz etorreko den zai gaudela. Señor Jesucristo, que dijiste a tus apóstoles, la paz os dejo, mi paz os doy. No tengas en cuenta nuestros pecados, sino la fe de tu Iglesia, y conforme a tu palabra concede la paz y la unidad. Tú que vives y reinas por los siglos de los siglos. Jaunaren pakega beti zurekin. Ema Josue pakea alkarri.
jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatuak kentzen duena, zoriontsua jaunaren maira deituak. Egin dezagun otoitz. Honegin dezaigula jaunak, orain ospatu dugun sakramentu honek, eta gizu mundu honetako gauza hilezkoren artean erromez gabiltzanok, zerukondasunak maita ditzagula,
eta horietan jar dezagula geure bihotza. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Oharra. Datorren larun batean, abenduak 6an, mesa arratzaldez izango da. El próximo sábado, 6 de diciembre, la misa será por la tarde. Jauna zurekin. Eta bedenka zeitzatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak, eta Espiritu Santoak. Amen. Zoazte jaunaren pakean. Aratz, Lukas, eta Luken badakizue datorren astean zein piztuko dugun? Ze kandela piztuko dugun? Ez dakit, etorri, eta ikusi. Eskerrik asko etorri zaten guztioi, zaindu zaitezte, eta jaune lagun, bihar ikustegea.